Berdeak sugalindara dira, gorriak sua, horiak eguzkia eta urdinak itsasoa. Sugalindarak sua, eguzkia eta itsasoa. Bueno, ikusleak inguruan behar ditugu, eta txaloak berotzeko, eskuak berotzeko prest, barkatu. Txaloak eta animoak behar dituzte ume hauek, Sudur gorriren bat ere badago berdeen taldean. Bat, zakuekin beste buelta bat, korrikalariak buelta, eta gurpila eraman. Koskolak jarri, txingak joan etorria, zakuak bat, zakuak bi, buelta eta gurpila ekartzean, marra berdera iristean, bukatu da. Aupa urdina! Aupa du, oso ondo! Sua prest! Horiak eguzkia prest! Eta urdinak itxasoa prest! Urko Luis, Xabi eta Mikel prest! Epaile nagusiak eskua gora! Prest! Venga, neska mutilek! Bakoitza bere estrategiarekin!
Usa joan zen, tanik ezakit lana zer den. Ikusi ditut umeak kaletan ametsak kakatzen, tanik ezakit. Eta ditetara, urbilutaren, etxaitagoen, naekaren zenale, korrota eguritu, eta etxatamete, urtordurako, burua zaukatenen.
bakoitzari kartelaren saria emango diogu. Bueno, ahora vamos a entregar el premio al cartel ganador del programa. Urtebete igaro da eta auzoko jaiak heldu dira. Aurten auzoko konpartsari txupinazoa botatzea dagokigu. Gure 25. urteurrena dela eta. Eskerrak eman nahi dizkiogu jai batzordeari. Animatu zaitezte bihar ekainaren 3 prestatu dugun erraldoi topaketara. Eskerrak eman nahi dizkiogu jaietako herritar, taberna eta denda guztiei. Haie gabe ezinezkoa izango bailitzateke. Eta gogoan ditugu jaiak hainbat arrazotu ezin dituztenak. Eta orain, oio egin nirekin eta disfrutatzera. Gora Rosaliako jaiak!